DBH bat eta bi maila arteko tarte horretako idazlei dagokionean, orokorrean zera komentatu nahiko genuke. Tarte honetako idazle egileen ezaugarri bi aipatu beharko genituzke, erritmoa eta narratibitatea izango lidatekela. Erritmoa igartzen dalako lehenengo mailatatik aurrera, tramak ja askoz ere konplexuagoa direla. Gertakizun asko sartzen dira testuetan eta bizipen zaila kontatu. Beraz, askotan iruditu zaigu bai protagonistak eta baita narratzaileak berak ere benetan ia atako hortatik aterako ote diren. Eta bai, ateratzen ziren. Orduan, sorpresa oso polita izan da. Zer hain gauza konplexuak egin nahi izan dituzte, esaten zen dula, batzutan gertatzen da, konplexutu du, baina azken ez du jakin nola izten, ezta? Eta kasu honetan, maila hori bete dute adintarte honetako idazle egileek. Eta bestetik, esan dugun bezalaxo, protagonistak eta narratzailea bera ere frogan jarri dituzte eta maila eman dute. Narratibitateari dagokionez, gertakizunak ondo kokatuta eta ondo kontatuta daude. Eta bi gauza oso ezberdin dira. Bata da, narratibitateak eskatzen diozuna da ondo kontatuta egotea. Baina kokapena batzutan galduta egoten da, barkatu egin behar izaten duzu, eta kasu honetan biak daude ondo txertatuta. Eta aurreko taldean bezalaxe, hemen nola ez, korapiloak oso ondo askatzen jakin dute. Beraz, zorionak aldez aurretik. Hemengo ipuinak hauek izan dira. Izeba Anastasiaren etxeko misterioa. Andonik, protagonistak, bere Izeba Anastasiaren etxera oporretan joan eta han gertatutakoak kontatzen ditu. Misterioz betetako ipuina da, protagonistek hitz korapiloak edo hitz giltzak asmatuz ebatzi beharko dutena. Narrazio luzea bezain indartsua, ondo kontatua eta misterioak ebazteko pistak edo oharrak ondo pentsatuta eta lotuta daude. Korapiloa, intentsitatea, erritmoa eta interesa mantentzen lan handia egin du egile honek. Beraz, zorionak. Hurrengo ipuina da zulotik ezin irten da. Umezurtz gelditu zen eta 18 urte betetzean umezurtztegitik irten ondoren bere bizitza egiten hasten den gazte baten gorabehera kontatzen dira ipuin honetan. Zer kontatu edoen idazlea da ipuin hau idatzi duena. Detailetan gelditzea gustatzen zaio. Narrazioa luzatzeko joera du. Korapiloa mantendu, bukaerara eraman eta ondo askatzen daki. Pertsonaia nagusiari dagokionean bere izaera, jokabidea eta pentsamendua argiro deskribatzen ditu. Narratzaileak duen kemenaz ekiten diolarik bizitzak aurkezten dion zailtasunari ere. Hemen protagonista eta narratzailea askotan hasten dira eta beraz zorionak baita ere. Hurrengo lana da eguneroko maitea. Honetaz, zer esan, batzutan hobedala ez esnatzea, eta kino egiten diot bere egileari, zeren eta ipuin honetan, egun batean pertsona batek izan ditzaken kalamidade guztiak kontatzen dira. Ipuin dinamikoa, freskoa, erritmo landuarekin, gertakarekin koherentzia eta irudimen handikoa da. Horretaz gain, irakurleari bere irakurketa egiteko gonbita luzatzen dio eta, gainera, amaierarekin asmatzen du. Hurrengo ipuina 5 egun etxetik kanpo da. Gaizkileek baitzen duten gazte baten gorabehera kontatzen dira ipuin honetan. Eguneroko baten itxura hartzen duen idazlan honetan, detaileri galdu gabe eta intrigaz beterik ihes egiteko erabiltzen diren trikimailu guztiak agertzen dira. Hurrengo ipuinean, ez da erraza izan, amak tratu txarrak jasaten dituen neska baten gertaerak kontatzen dira ipuin honetan. Pertsonen eta herrien arteko distantziaren gaia lantzen du egileak. Denbora eta egitura ondo mantenduz eta tramaren korapiloa ondo askatuz. Eta bukatzeko, naiz eta azkena ez izan, gaizki ulertua ipuina. Ustez perfektuak diren neskamutil guapoen alde ahulak erakusten ditu ipuin honek. Egituraz eta estiloz laua, berez konplexuak egiten diren errealitateak agertu eta irtenbideak emateko. Erakutsia du ipuinak.